Arratsalde on guztioi, eta mila esker etortzagatik. Gaur, 2008ko uztailaren 23an, udal batzar hontara. Buenas tardes y bienvenidas a todas y a todos a la sesión ordinaria del Pleno del 23 de julio del 2020. Eta hasi baino lehen, baita ere, gure ongi etorria, baita ere gure idazkari berriari, momentu istakaguna, Mirian Uriarte izango dana, eta sorte handia espero dezagun izatia. Antes de nada y antes de comenzar el pleno, dar la bienvenida a nuestra nueva secretaria, Mirian Uriarte, y le deseamos mucha suerte en esta nueva andadura laboral. Orduan, gai zerrendarekin hasiko ginateke. Bileraren akta, hartaren zirriborroan hartzea. Interbentziorik ez balego, bozkatzera jarriko genuke, aldekoak. Akta onartua geratzen da hau batez. Bigarren puntua, diru-sarrerak murrizteagatiko kredituen eskuragarritasunik ezaren aitorpena. Kasu honetan denok dakizuen bezala, eta COVID-19 dela eta batetik 2008ko urtarrilaren 31ko osoko bilkuran ekitaldirako aurrekontuak onartu ziren, eta baita ere 2008ko maiatzaren 22ko datan alkatetzaren 2008ko /229 zenbakiko esbaizpenaren bidez, onartu egin ziren udalaren 2019ko aurrekontuaren kitapena. Altxortegiko gerakin garbia positiboa izan zen, 9.639.710 eurokoa. Orduan, hau kontuan izan da, eta batez ere COVID-19ko koronavirus virusaren edapenaren ondoriozko aurrekontu diruzarreren murrizketa egondala, proposamen hau ekarriko ginateke bozkatzera orain esplikatuko deguna. Decíamos que, por un lado, y teniendo en cuenta la situación generada a partir del COVID y sobre todo teniendo en cuenta que el 31 de enero del 2020 se aprobaron los presupuestos para el ejercicio 2020 y que en el 22 de mayo del 2020, mediante la resolución de alcaldía número 229, se aprobó la liquidación del presupuesto del 2019 por un importe de 9.639.710 euros y también teniendo en cuenta la reducción de ingresos presupuestarios como consecuencia de la propagación del coronavirus, hori guztian kontuan izan da, gaur bozkatzera ekartzen deguna da deklaratzia 570.085 euroko aurrekontu kredituak ez daudela eskuragarri. Hau da, esto es, declarar la no disponibilidad de créditos presupuestarios que ascienden a 570.085 euros. Horrek esan nahi du, zenbat partidetatik, murriztu inditugula zenbat kopuru, eta hori osotasunean, izango litzateke zifra hau. Decíamos que lo que se han hecho ha sido reducir un montón de partidas, de manera que nos dan un total de 570.085 euros, que es un poco lo que traeríamos a someter a votación. Ez dakit interbentziorik, bai. Arratsaldeon. Guk gai hau pixka bat aurrekontu orokorraren onarpenarekin lotzen dugu. Urtarrileko plenoan esan genuen bezala partida zehatzen moldaketekin baino pixka bat guk oposizio bezala herriko inbertsio eta garapen estrategikoa hitz egin nahi genuen. Hortarako kutxan zauden milioik euro eta hitz egin nahi genuen. Eta horregatik urtarrilean abstentzio eman genuen, besteak beste, negoziatzen edo jarraitu nahi genudako, edo negoziaketarako atea zabalik utzi nahi genudako. COVID-19 badakigu, ondorioak utziko ditu udaletxean, alde batetik fondo foralaren murrizketa gogorrengatik, bide batez, esan nahi dugu, gure ustez murrizketa hori ez da erabat justua, eta bestetik rekaudazioan izango dugun jaitsierak ondorio darriak utziko ditu, ez? Aurkeztu zaigun proposamena, iruditzen zaigu partziala da. Partida batzuk murrizten dira,
beste batzuk murriztu daitezke gure ustez, baina ez dira ikuitzen, baina pixka bat herri honen inbertsio estrategikoak zeintzuk izango diren adostu gabe jarraitzen dugu. Orain gainera, gerakinarekin gastu korrontea edo kubrituko dela ere esan zaigu. Gu ez gaude ados neurri honekin, zen gure ustez gastu korrontea murrizteko neurriak hartu behar dira. Batetik inbertsioak egin bere garaian argiarekin edo urarekin egin zen bezala, edo bestela kontratuak berrikusi. Gure ustez, diru sarrerak gutxitzen badira, gastu batzuk berrikusi egin behar dira, bestela epe luzea sortu genezaken arazoa handia izan daitekelako. Saiatu gea, oraingoan ere eskua luzatu dugu inbertsioaz eta gerakinaren erabilera zitzeiteko, baina ez dugu lortu sakontzia. Hori dela eta urtarrileko aurrekontuan esan genuen bezala, gaur ere abstentzioa emango dugu. Alde batetik ezin dugulako baiezkoa bozkatu, ez dakigulako zeintzu diren asmo orokorrak, baina aldi berean ez dugu ezezkoa ere bozkatu nahi, partida aldaketa hauen kudeaketarekin ez dugulako arazo berezirik. Beraz, abstentzio honekin alde batetik negoziaketarako eskua luzatu nahi dugu, eta bestetik handoaingo norabide estrategikoaz hitz egin nahi dugula adierazi nahi dugu. Arratsaldeon. Nosotros hemos considerado que es verdad que el COVID ha disminuido mucho los ingresos que vamos a tener. En las cuentas que se nos presentaron por parte de la alcaldía tampoco vimos nada extraño como para tener que votar en contra. Sí que es verdad que una partida que pensábamos que era urgente pues se admitió también. Entonces consideramos que vamos a votar a favor, porque pensamos que además en este momento la situación se nos ha dado, así como los presupuestos votamos en contra, ahora sí que pensamos que esto es una situación extraordinaria, que no se ha tocado nada que pudiera hacer un daño a lo que nosotros consideramos que es importante, y pues por eso vamos a dar un voto de confianza y vamos a votar que sí. Bueno, batetik Elkarrekin Podemosi gure esker onak ematea, agradecer la proposición, sobre todo la propuesta que se nos hizo, y bueno, como efectivamente también la compartíamos, la habíamos dejado para una segunda fase, pero reconocíamos también que era urgente, y en ese sentido pues no tuvimos ningún problema en aceptarla y bueno, sobre todo pues en agradecer también la disposición y la colaboración, y bueno, pues en ese sentido trasladar a EH Bildu que bueno, por su parte no hemos tenido ninguna propuesta concreta de materializar en ninguna de las cosas que se han dicho, pero bueno, lógicamente también agradecemos que nos hayan extendido la posibilidad de seguir negociando a lo largo del año, y bueno, pues trataremos en esa línea de que así sea. Interbentziorik gehiago ez balego, bozkatzera jarriko genuke gaia, aldekoak, abstentzioak. Emaitza, alde, PSE, EAJ, PNV eta Elkarrekin Podemos. Eta, estan zuten, botazioaren emaitza. Alde, PSE, EAJ, PNV eta Elkarrekin Podemos. Eta abstentzioa Bildu. Hirugarren puntua, 2025 akiko espediente kreditu aldaketa. Bai, bueno, puntu hau baita ere lotuta doa orain hain justu esan degunarekin, kasu hontan, proposamena izango litzateke onartzea udal honen aurrekontu kredituak aldatzeko 2020/05 espedientea, kreditu gehigarriaren eta kreditu transferentziaren modalitatekoak. Lo que se sometaría a votación es aprobar la modificación de créditos número 5 del 2020, en la que, por un lado, pues hay una incorporación de crédito y, por otro lado, unas transferencias. Eta izango lirateke 208.150
kreditu gehigarrienak eta kreditu transferentziak izango liratezke 359.980 eurokoa. Ez dakit interbentziorik aldauden edo... Bale, bozkatzera jarriko genuke gaia, aldekoak, abstentzioak. Botazioaren emaitza, PSE, EAJ, PNV eta Elkarrekin Podemos alde eta abstentzioa bildu. Laugarren puntua, kontuatzaileak martxoaren 31an eta ekainaren 30an egindako txostenen berri ematea. Bai, kasu hontan, legeak dioen arabera, 3 hilabetean, behin esan behar dugu zenbateko faktura oraindu gabe daude, eta, hain justu kasu hontan bi ekartzen ditugu, bata martxoaren 31an zeuden fakturak, eta izango liratezke 1.267.000 eurokoa, 638 eurokoa, barkatu. Eta, hemen esatia batez ere, COVID-19 dela eta batez ere azkeneko 2 astetan nabaritu inzala. Eta bestetik, ekainaren 30an izango liratezke 825.276 eurokoa. Eta kasu hontan, bereziki, bai departamentu guztiei, teknikari guztiei, gure eskeronak eman nahi dizkiegu, eta hori orokorrean, eta espreski ogasuneko baita ere dauden pertsonei, izugarrizko lan egin dutelako azken 3 hilabetetan, eta nabaritzen den bezala zifra dexente jetzi delako. Decíamos que, como nos obliga la ley, como marca la ley, trimestralmente tenemos que dar a conocer el importe de las facturas que el ayuntamiento no ha pagado y pues a 31 de marzo la cifra era de 1.277.638 euros, en las cuales aprecio pues también la última quincena de marzo, en la que ya teníamos pues toda la situación de alarma del COVID. Y luego, pues el 30 de junio ya la cifra ha bajado notablemente a 825.276 euros. Y en ese sentido, pues agradecer a todos los técnicos y técnicas de los distintos departamentos porque han hecho un gran esfuerzo para tramitar todas las facturas y especialmente al Departamento de Hacienda porque, pues como se ve en los propios números, pues se ha hecho un esfuerzo importante para dar cumplimiento a esta cifra. Bosgarren puntua, Galardi Haurreskolako tasen proposamena 2020-2021 ikasturterako. Arratsalde on guztioi. Bakarrikan azalpen ematea, haurreskolari buruz, otsailean egin zen Hezkuntza eta Kultur Batzordean, onartu zen kapilaren igoera, 1,2 zala, eta COVID-19ak sortutako egoera ikusita, izan beste batzorde bat erabaki genuen igoera ez aplikatzea. Izan pixkat kontu ematea. Hau batez erabaki izan eta... Interbentziorik ez balego, jarriko egonuke gaia bozkatzera. Aldekoak? Proposamena hau batez onartu geratzen da. Seigarren puntua, Udal Musika Eskolako tasen proposamena 2020-2021 ikasturterako. Bai, hemen berdina egin genuen. Otsailean Hezkuntza eta Kultur Batzordean Udal Musika Eskolako tasei aplikatzea erabaki izan 1,2,
iloera eta COVID-19ak zalata sortutako egoerarekin erabaki izan beste batzorde batean iloera ez aplikatzea. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera. Aldekoak? Proposamena hau batez geratzen da onartua. 7. puntua, 2022 eta 2024 zenbaki kreditu aldaketa espedienteen berri ematea. Kasu hontan bakarrik kontu ematea da, aipatu den bezala 2008ko bigarren kreditu aldaketa, hau batez ere 2019tik zetozen partidak zian, 2008ra pasa genituzenak, eta kopuru osotasunean izango litzateke 2.431.789 eurokoa, eta modifikazio kreditu aldaketa 2008ko laugarrena izango litzateke, hemen kasu hontan kreditu transferentziek datu duten gastuak eta izango litzateke, batetik kreditu transferentziak eta bestetik kreditu gehigarriak. Eta, kopuruak izango litzateke batetik 404.000 eurokoa eta bestetik 687.000 eurokoa. Decíamos que aquí tenemos dos modificaciones de crédito que también son dar cuentas porque ya están aprobadas, hechas hace tiempo, que por un lado son la número 2 del 2020, en la cual son partidas que venían del 2019 y en total sería un importe de 2.471.789 euros en el número 2, y por otro lado la modificación de crédito número 4 del 2020, que también tiene dos partes. Por un lado, los créditos adicionales, que serían por importe de 44.000 euros, y la transferencia de créditos, de 44.000 euros, y los créditos adicionales, que serían 223.497 euros. Hau, kontu ematen denez. Puntua, oinarrizko lanbide heziketa zikloak emateko eskumen eskuordetzaren indarratia luzatzea onartzeko proposamena. Arratsalde on. Hemen eskuordetzea hitzarmena sinatuta zegoen 2015-2020 bitartean, aurten tokatzen zen eskuordetze hori berritzea, hitzarmena berritzea, baina batzordean aipatu nuen bezala COVID-19 dela eta epe guztiak bertan bera geratu zirela eta Eusko Jaurlaritzatik proposamena etorri zaigu datorre daukagun hitzarmena berriro beste urtebetez indarraldian edukitzeko duan hoxe da. Interbentziorik ez balego, bozkatzera jarriko genuke gaia. Aldekoak? Proposamena hau batez onartzen da. 9. puntua, orain ardura mozioa. Nik asti luzeetako sufrimenduaren ondoren gure senideak erabateko bakardean hil direnean, pandemiaren aurkako borrokan, ospitaleko langileek lan baldintzak kaskarretan larrua utzi dutenean, egoerari aurre egin ahal izateko adinekoen egoitzetako langileek ezinezkoak egin dituztenean. Asmagailurik ez egoenean gaixorik dauden persona guztientzat edo testak eta babes ekipoak falta den izan direnean. Gizarteak egoera zail honek aurrean bultzatu dituen portaera eredugarriak azpimarratu nahi ditugu. Kontaezinak izan baitira elkartasun ekimenekin.
Gizarteak erantzukizun handiz jokatzeari da krisi larri honetan eta berak markatzen digu jarraitu beharreko bidea. Horregatik, etorkizun zalantzagarriaren aurrean erakundeak egoerak eskatzen duen mailak egon behar dira. Erantzukizunez jokatzen eta orain inoiz baino gehiago dirua oinarrizko gizarte zerbitzuetara eta krisia bereziki pairatu duten sektoretzako laguntzetara bideratzen. Honengatik, guztiarengatik, orain ardura ekimena bultzatu dugun pertsonek, elkarteek eta sindikatuek erakunde eta administrazioa publikoei eskatzen diegu abiadura handiko trenaren obra eta proiektuan gastatzen ari diren funts publikoak oinarrizko behar horietara bideratzea honako argudio horietan oinarrituta. Espainiako estatuak munduan abiadura handiko treneko kilometroetan 1.000.000 biztanleko kilometro gehien duen eskatua da. Japonia, Alemania, Frantzia, eta beste hainbat herrialderan oso aurretik. Hala eta guztik ere azken lotokian dago erabilerari dagokienez eta kilometroko bidari ratio basuena du. Gainera, gogorazi behar dugu sustapen ministeriaren datuen arabera bidariaren 6%ak baino ez duela erabiltzen abiadura handiko trena horieko trena. Berriz, 94% erabilera du. Gipuzkoan, 2020ko apirilaren 21ko Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariaren arabera Euskal Iko lanak lurraldean bukatzeko 540 milioi euro gastatu behar dira oraindik. Gainera, Euskali Iruñarekin lotzeko proiektua eginda dago eta ingurune inpaktuen ebaluazioaren zain dago. Lotura hori Aralar zulatuz egingo balitz 2.000 milioi euro inguru kostatuko luke. Guztira, gainkostuak ez badira gertatzen. 2.500 milioi euro krisi honetan eta aurreikuspena kontuan hartuta garrantzitsua da diru guzti hori oinarrizko gizarte premietara bideratzea. Beraz, eta adibide gisa azpimarratu behar da Euskali eta Iruña arteko EHT-ren lineak baino duenarakin Aralar zulatuz eraikitzen bada duela urte eta erdi inauguratu zen Eibarkoa bezalako 75 ospitale eraiki litezkela. Gainera, kontuan hartu behar dugu HT tren lineak eraiki ordez gaur egungo trenbideak berritu eta egokitu daitezkeela. Kostu asko txikiagoetan. Horrela hiriak eta industrialdeak lotzen dituen tren sozial bat izango genuke. Pertsonak naiz salgaiak garraiatzen dituena. Gune isolatuak utzi gabe lurraldea egituratzen dena eta edozein pertsonarentzat ekonomikoki eskuragarria dena. Azpiegitura hauek milioi askotako inbertsioak eskatzen dituzte eta bitartea murrizketa handiak egin dira oinarrizko zerbitzuetan. Hala nola, osasunean, hezkuntzan edo hainbat gizarte zerbitzuetan. Hori dela eta osasun krisi izugarri honetan eguneko ikusi ditugu ospitaleak gainezka. Osasun langileak txandak bikoizten adinekoen egoitzan beren zorian karetak egiten eta bar. Ezinbestekoak da azpimarratzea lan horietako gehienak emakumeek egin dituztela. Kolektibo bera gizarte honek baztertu egiten duena. Beraz, pertsonen bizitzari eta elkarrekiko zaintzari eusteko behar diren lanen garrantzia aitortu behar da. Baina zoritxarrez alderdi horiek ere baztertu egiten dira aurrekontuen arloan. Gainera, milioi askotako inbertsio horiek milaka lagunentzako laguntzan eragozten dituzte. Bai negozio txikiei eusteko bai langabezian dauden eta baliabide falta duten pertsonantzeko laguntza izateko. Bai eskolak hobetzeko, bai irakasleariko ikasleen ratio txikiagoa izateko besteak beste. Azken finean, sektore
ahulenentzako eta oro har gizarte osoarentzako laguntzak murriztearen eta ezabatzearen kontura diru kutxak uzten dituzten inbertsioak dira. Bide horretan, uste dugu estatu osora zabaldu behar direla. Isabel Pardo de Vera Adifeko presidentaren jarduerak Osailean Oviedo, Avilés eta Gijón abiadura handiko konexioa baztertu zuenean. Konexio horiek 10 minutu aurrezteko besterik ez luketelako izango milioi askotako inbertsioarekin. Ari bereri komeni da azpimarratzea Abalos ministroak esan zituen hitz zentzudunak kargua hartu zuenean. Orduan, gobernuaren apostu berria iragarri zuen trenbidako inbertsioak erabat birbideratzea uste askotan abiadura handian zentratutegiak egon direlako. Pedro Azpiazu, Eusko Jaurlaritza Ekonomia eta Ogasun sailburuaren hitzak ere aipatu nahi ditugu. Orain dela gutxi gasto publikoa murriztu eta obra handiak atzeratu beharko liratekela, esan baitzuen. Gaur egun, pertsona guztiek hitz egiten dute datorren krisis latzaz eta zerga bilketa 20% jaitziko dela esaten dute. Orain, ekoizpena birkokatzearen eta mugikortasuna murriztearen aldeko apustua egiten ari garenean. Ezin dugu jarraitu ezer gertatzen ariko ez balitz bezala. Ondorioz, krisi sozial eta ekonomikoko une hauetan, atzeterako inbertsio ekonomiko guztia premiazko eta lehentasunezko gaietara bideratzea eskatzen dugu. Hala nola, behar adina langile eta baliabide dituen osasun publikoko sistema batera, adinekoen, mendekoen eta beraiez arduratzen dituztenen kalitateko zainketara, bidezko pentsioetara, pertsona guztientzako oinarrizko diru sarreretara, kalitatezko hezkuntza publikora, kalitatezko gizarte zerbitzuetara, zainketen valorizazioa edo COVID-19aren krisia larriki kalteturako sektoreetako pertsonak babestera, besteak beste, merkataritza txikia, kulturaren munduan eta abar. Osoko bildurak hartu beharreko erabakiak. Lehenengo, udal honek Euskal eta Espainiako gobernue eskatzea krisiaren ondoriak aritzen laguntzeko handitu ditzatela oinarrizko gizarte zerbitzuetarako eta krisiak eragindako sektorentzako laguntzetarako aurrekontu partidak eta horretarako abiadura handiko trenaren obretarako eta proiekturarako erabiltzen diren funts publikoak erabil ditzatela. Horren beste obra eta proiektu horiek geldierazi egin beharko liratekeelarik. Eta bigarrena. Hartutako erabakien berri ematea Espainiako gobernuko sustapen ministroari, Euskal gobernuari eta komunikabidei. Arratsalde-on guztioi. Bien, en primer lugar, desde el Grupo Municipal Socialista queremos trasladar nuestra solidaridad con las víctimas del COVID-19 y sus familias, además de mostrar nuestra gratitud a todas y a todos los trabajadores del sector sanitario, cuerpos y fuerzas de seguridad, personal de limpieza, transportes, comercio y un largo etcétera, por la gran labor que han realizado para detener esta pandemia. En momentos como estos, la sociedad debe ser consciente de lo importante que es tener un sistema sanitario público y universal, que pueda dar respuesta y servicio a todos y todas las ciudadanos, sin excepción. La sanidad como servicio público debe ser entendida por las instituciones competentes como una inversión y no como un gasto. Pero los socialistas no compartimos esta moción que hoy se nos presenta porque consideramos que lo único que pretende es utilizar las consecuencias que ha generado esta grave crisis del COVID-19 para ir en contra del proyecto de la Y vasca. Una moción en la que se habla más del tren de alta velocidad que de los más de 22.000 casos confirmados de personas infectadas en Euskadi y de las más de 1.600 personas fallecidas. Pero esto no es una novedad para los socialistas vascos.
Algunos partidos políticos y colectivos afines a ellos recurren constantemente a posicionarse en contra de este proyecto como si fuera la única solución a todos los problemas que hay en Euskadi. Se desahucia familias en Euskadi, la solución es paralizar el tren de alta velocidad y destinar su presupuesto a salvarlos. Se recortaba en pensiones y jubilados, de nuevo la solución es paralizar el tren de alta velocidad. Ahora lo hacen con la crisis del COVID-19 y mañana servirá cualquier otro tema. Pero lo que desmonta esta teoría es que tanto el Gobierno de España como el Gobierno vasco están haciendo frente a todos estos problemas que tiene la ciudadanía derivados de la pandemia sin necesidad de paralizar la Y vasca. ¿Se necesita ayudar a las personas más vulnerables y que menos recursos tienen? Pues el Gobierno de España aprueba el ingreso mínimo vital o el Gobierno vasco incrementa sus presupuestos del 2019 y 2020 en la renta de garantía de ingresos en Euskadi, y todo ello sin tener que paralizar la Y vasca. ¿Se necesita dar una solución a las personas que no tienen vivienda o están siendo desahuciadas? Se aprueba la Ley de Vivienda Vasca que reconoce el derecho subjetivo a una vivienda y se ponen en marcha, entre otras medidas, la captación de viviendas para alquiler social. Se aprueba el Plan de Emancipación de Jóvenes. Se promueve que hasta el 40% de la oferta de vivienda en alquiler sea en alquiler protegido. Y todo ello sin que se vea afectado el proyecto del tren de alta velocidad. Y no sirve decir que si se hubiera destinado todo lo invertido durante estos años a la Y vasca a la sanidad desde un principio, no hubiéramos tenido estas consecuencias. Porque, como se suele decir, los lunes todos acertamos la quiniela. La ciudadanía debe conocer que para el Gobierno vasco la realización del tren de alta velocidad no supone ningún incremento de inversión pública. Este proyecto está realizado a través de una encomienda de gestión de la Administración General del Estado a la Administración vasca y, por tanto, la inversión que realiza el Gobierno vasco se descuenta luego del cupo, por lo que el efecto de esta inversión, el efecto económico es neutro para Euskadi. También la ciudadanía debe ser consciente de que el desarrollo de infraestructuras como el tren de alta velocidad va a suponer un elemento clave para el desarrollo económico de Euskadi en los próximos años. Y es una inversión que la ciudadanía vasca se merece para progresar económicamente. Los socialistas creemos que una vez más se pretende confundir a la ciudadanía intentando aprovechar el sufrimiento social que acabamos de padecer. No se pueden ni se deben mezclar las cosas con intereses espurios. Los socialistas estuvimos en la génesis del sistema sanitario público y universal. Lo gestionamos en el Gobierno vasco con José Manuel Freire y Rafael Bengoa en el Gobierno de Patxi López. Y, por lo tanto, lo seguimos defendiendo sin cortapisas. Y por eso nunca apoyaremos recortes o minoraciones económicas en favor de la sanidad privada. Pero esto no es lo que se solicita en esta moción de Orain Ardura, y por eso nuestro voto es en contra. Bueno, lehenik eta behin eskertu Teresari indun alegina irakurtzeko betaurrekoekin, denekin. Bueno, ez dakit, Andoainen aterrizatzen saiatuta, porque aige hitziten alta politika, eta nik uste Andoain, EAJ Andoain bezala bintzat, mozioan hitzeiten da gauza askotaz. Hitzeiten da osakidetzaz, pentsiotaz, hezkuntzaz, musukoak COVID garaian egiten ditu dian pertsonetaz. Bueno, eta denak nahazten dira, berdazko esan duen bezala, nahazten dira gero bukatzeko esaten HTA galditu dadila, eta diru hori dedikatu dadila politika sozialetara. Bueno, berak aurreratu duen bezala, Euskalia proiektu Europar bat da, Europako diru laguntza jasotzen ditu, beraz proiektu hori ez bari eraikitzen diru laguntza horiek ez daude, eta ondo aipatu duen bezala, Euskal Gobernuak kupo bidez eta konbenio baten bidez, enkominda baten bidez, ez dakit enkominda nola esaten den euskeraz, enkominda baten bidez egiten du bere lanak. Alegia, estatuarenak diran egiteko batzuk, jaularitzak aurreratzen ditu lehenago egiteko. Honen bestez, ez beri maganuko obrari egingo, diru hori ez dago beste zertarako. Diru hori da hortarako bakarrik. Beraz hor trampa badago eta hori argitu. Bestalde, Andoaingo udalerriari eragiten dizkioten tramoak bukatuta daude, Gipuzkoako tramoari eragiten dizkioten 17 tramotatik 16 bukatuta daude, beraz EAJ Andoainek ez botatzeaz gain esaten duena trena ahalik eta lehenbailen bukatzeko eta ahalik eta lasterren martxan jartzeko ahalegina egitea. Precisamente Europa berraikitzeko azken egunetan osatzen ari dira diru laguntza eta politikak ikusten baditugu, zehazki trenak eta jendearen mugikortasunak esparru garrantzitsu bat hartzen du,
eta nik uste Europako hildo horri jarraitu nahi bari badugu, herri honek ezin dula tren bati, soziala dan tren bati bizkarra manda bizi. Orduan gure aurkako bozka. Gu azpiegitura horren alde ez gea egon bene, eta gaur egungo egoeran are gutxiago. Uste dugu, badaudela lehentasunezko beste gauza batzuk, asko hitzein da pertsona erdigunean, pandemia hontan, eta guk hortan sinisten dugu, eta gure ustez, abiadura handiko trenak ez du pertsona erdigunean jartzen. Tren soziala esan dezu dela, nik zalantzan jarriko nuke, baina ez da hemen kontua norberaren iritziak zehatzea eta orduak luzatzen non gaitezke. Guk mozio horren alde egingo dugu, esan deten bezala, hemen eredu kontua da, gure eredua pertsona erdigunean jartzea da, eta gure ustez abiadura handiko trena ez da inoiz beharrezko izan, eta gaur egun are gutxia. Ondorioz, baiezko emango da. Interbentzio gehiago erik ez balego, bozkatzera jarriko genuke gaia, aldeko botoak. Kontrakoak. Botazioaren emaitza, mozioaren alde, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Aurka, PSE eta EAJ-PNV. Beraz, mozioa ezan onartuko. Hurrengo puntua, Elkarrekin Podemosek aurkeztutako mozioa. He retirado la moción, o sea que... He retirado la moción porque los puntos se supone que ya están y porque se va a hacer un estudio que va a contemplar todo eso, pero que estaremos atentos a que se cumpla, vamos. Zinegotzi aldune emazpenen berri ematea. 471-etik 540. Eta azkenengo puntua, galdera, eskaerak eta proposamenak. Arratsaldeon, jakinarazteko da gai bat, danok ezagutzen dezutena. Badirudi datorren astean azkenik faltadian altzairuak iritsiko zaizkigula euskara sailera, eta beraz, oporraldiaren aurrean gauden, bueltarako espero dugu euskara saila uri gain etxean egotea, lehenengo solairuan ezker eskubin. Eta de paso, pentsatzen dugu orduako ere, goiko bigarren solairuko pakete hori danak kenduko ditugula, eta zuek jakinan gainean egoteko. Irailean, jakina hartzeko diogu beste herriko talde ere bai, jakinan gainean ontzaitezten, seguru asko irailean, etorritzen geanean, han egongo dala euskara saila, jakinan gainean egoteko. Da, de paso, aprobetxatu, oporraldi hon bat igarro dezazutela, eta beti bizi euskaraz. Amaitzeko eta bukatutza eman baino lehen, batetik Mikelek esan duen bezala oporronak izan dezazutela, eta batez ere, oraindik COVID-19 ikusen ari garenez, oraindik dakagu gurekin, orduan mesedez herritarrei beti luzatzen diegun mezu berbera, arduraz jokatzeko eta zuhurtziaz, eta ea denon artean, bai ustaia falta zaizkigun egunak, eta abuztua lasaitasun osoz bizi dezagun.
Para terminar, pues bueno, por un lado desear unas felices vacaciones, porque como todos saben, durante el mes de agosto no habrá pleno, o sea que ya les emplazamos al de septiembre. Y luego, sobre todo, pues trasladar el mismo mensaje que llevamos haciendo durante los últimos meses a la ciudadanía para que se actúe con responsabilidad y con prudencia, porque todavía el COVID-19 pues lo estamos viviendo muy de cerca y, bueno, sobre todo también pues que se eviten las aglomeraciones en la medida de lo posible para tratar de estar todos lo más sanos posible. Mila esker eta agur arte, agur.